Aztelena izateko gogor torri zara, Santi Leone, egunon eta onge torri? Egunon. Libre pensalaria zaitugu, dekalogoa ekartzen dugu, eta aztelenero, amar kontu, aktualitateari begira poliedrikoa, begira da poliedrikoa, botatzen diogu. Honek zer dauka zerekin, ekarri duzun kanta honek? Bueno, hau lordi taldearen kanta bat da, eta Eurovisionen jokatu zuten, edo, zera, jo zuten, barkatu, jokatu ez jo zuten, duela urte batzuk, eta ustu gainera, bueno, Finlandiako, osea, Finlandiaren izenean, eta ustu gainera irabazleak zirela, eta okerrezuan abil Eurovisionen historian entzun den, e, zera, heavy metal kanta bakarra izan dela, bon, heavy metal, bueno, heavy metalak badu dekadentzia puntu bat, eta Eurovisionek ere bai, ez? eta biek elkartzen diren tokian lordi taldea sortzen da. Bueno, horregatik ekarri dut. Bueno, e, beste lorpena da, dena kadoz jartzea lortu duela pasaden aste honetan, ez da? E, ikurrina sartu du, esperski gainera, debekatutako banderen artean, estatu islamikoarekin batera, antolatzaileek barkamena eskatu dute gero bai, baina ikurrina ezingo da erakutsi jaialdian. Bai, baina nik, nik uste dut horrek eragusten duela Suediako andolatzaileek ez dakitela norgaren ere, olako zerbait. Ze. Okerrez Eurovisionen bakarrik erakusten aldira e, parte hartzen duten estatuen banderak. Beraz, ikurriña ezin da erakutsi ez. Zerrendan egon edo ez egon, berdin da. Eta alako batean, bueno, zerrenda hori postatu dute, eta bueno, estatu islamikoa bai, estatua da, ez dakit edo, erdipurdiko estatua edo, estatu fin, zalantzan dagoen estatua, baina estatua omen da, eta beraz, akaso normala da, baina gu ezkara estatua oraindik ez, eta beraz... Bueno, ikurriña ez ezik, esan dugun bezalaxe, hor dira, estatu islamikoarena, kosobokoa, krimeakoa, palestinakoa, eta karabatx garaikoa ere. Bai, baina, bueno, hor, batez ere, eh, estatu islamikoaren banderarekin parekatu, edo, bai, parekatu izanak sortu du kalapita, ez, edo eskandalua, edo, edo, edo mina, ez. Eta horregatik, eta hor, Hala ere, be, mundu guztia erran bezala ados, bezala, ez? Ados jarri da eta e, alde atera da, ez? Baita Rajoi ere, Rajoi txio bat bota zuen eta bai ikurrina Espainiako bandera e, legala eta konstituzionala da eta normala eta ez ez eta... Bueno, kontu arrazatzen, azken batean hor ikurrinen alde egiteak ez duen, edo ez du inoela kondori horik, ez? Ondori nindu, e, ondori uzanen du, Euskal talde bai honen dela erobizionera ez da posible ez. Dena den, Eurovision kezkarako motibo bilakatzea, politika gintzen, Euskal Herriko politika egintzen, urkulluk ere gere itzein zuelako, ezta eta Espainiakoan, ikaragarria da ez da. Ba, a, gainera bitxia da ez, orai Eurovision akaso begitan hartuko dugu horregatik ez, banderari egin dionagatik eta ez musikari egin dionagatik, eta akaso <laughs> begitan hartu behar genuen musikari egin dionagatik. Urkullu dena ere bitxia izan da, ze urkullu garaibateko lelo bati bueltan mandioz, garaibatean e, eh, oiuka itzen ziren manifestare, manifestazioetan, eh, espainola ez, ikurri bai eta urkulluk neurri bere adiezpenekin buelta eman dio ez, eta orai, erdi, es, er, erdi espainoliz, erdi euskaraz, urkulluk erran dio, espainola ez, ikurri bai txiste <laughs> txarra, en fin, espainola bai eta ikurri nabai, horako zerbait ez. En fin. Maiatzaren lena, atzo, zara taldearen kanta ikaragarria, hori ere, Sindikatuek eskatu zituzten prekarietateak arekin amaitzea, eta besteak beste aldaketa politikoa, bai hemen eta bai beste inbatokitan. Bai, e, Espainian bai aldaketa eskatu zuten, e, Nafarroan ez dagoa garbi edo ez daino ez dagoa inargi ez, edo, bueno, ezkerrera mugitzeko eskatu zioten hemengo e, gobernuari, baina antza sindikato batzuk ez daude soberados, Nafarroan gertatu den edo gertatzen ari den aldaketarekin. Eta bai, atzo langileen e, nazioarteko eguna, eta, bueno, teorian, ala diote, krisitik e, ateratzen nahi gara, baina kontua da nola ateratzen nahi garen, ez? Eta, eta bai, horrei, fin, e, gero eta lanpostu gehiago, edo lanpostuak sortzen nahi dira, baina kontua da nolako lanpostuak, ez? Eta hori da, prekaritatea da, hori, igual, kezka nagusia, da, arazo nagusia, ez? Hori, eta horrekin batera, e, Bueno, alde batetik fite hauteskundiak zan ditugu, baina biztan da boterea, e, botere ekonomikoaren esku dagoela, ez? Eta botere ekonomikoak hartzen dituela orai erabakiak eta agintzen die politikari ez herri mehar duten edo ze nolako erabakiak hartu behar dituzten. Eta behaz hor dago koska, ez? Zerbait asmatu behar dela, horreintxe aitorre txartek errandu, ez? Zerbait asmatu beharko genukela gauzak aldatzeko, eta da nik hori dela behar bada premiarik egun gaur egun, ezkertik, Eh, ezker pensamendutik zerbait esmatu behar dela bueno, eh, neoliberalismoaren holdarari aurre Maiatzaren leheneko manifestazio horietara politikariak ere agertzen dira, atzo hau beste, beste Madrilen eta honek arritu ninduen Ciudadanos alderdiko kideak. Bai, ba, Ciudadanos teorian ez da ez, eskuinekoa ez, ez ezkerrekoa, ez, populista da, baina eta bueno, itxura ere egiten du, ez? Bistan da e, bueno, hartu nahi dituen neurri gehienak edo neurri guztiak langileen kontrakoak direla eta gainera, bueno, hartaten dute Rajoiren erreforma lan erreforma aldatu nahi dutela, baino e, okerreko bietik eh, aldatu nahi dute, hau da gogortu egin nahi dute. Eta beraz, e, bueno, ala ere, bueno, itxura egin behar dute, atea behar dute, eta erakutsi behar dute, ados daudela, ba, hainbat alderkapenekin, al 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 edo hainbat en fin, lelorekin. Eh? Lanari buruz, ari gara solasean, langabeziaz, eta urkulu aipatu dugu lehen ere, eusko jaurlaritzako buruak, gazteak atzerira joatera animatu ditu, hori ere gogorra izan da. Bai, e, eta gaiera erran zuen, ba, esperientzia interesgarri izan daitekela, aberasgarri izan daitekela, ez? eta erronka itzuleran dagoela. Igual, e, urkulluren itzak entzunen dugu lehenbizien, eta gero komentatuko ditugu. Euskararen global hori indartzeko oso garrantzitsu jo du inigo urkuluk gazteak atzerrira joatea. Eta erronka izan beharko lizatekela itzultzearen. Gizarte bezala kalitatezko enplegua sortzearen erronka jarri du maikain... Erronka itzultzea, baina momentuz, zoazte. Bai, kontua kontua nola orkesten den gaia ez, bueno, polita da, interesgarria da, aventura da, aberasgarria da, atzerrira joatea, eta hori egia da, baldin eta espazaude behartu ez. Baina kasunetan, gaia da edo hemen kezka da gazteak behartuak daudela atzerrira joatera e, hemen ezpaita lanik ez. Duela urte pare bat igual eteben e, aur, e, zera albiste bat ikusi nuen eta hor e, komentatzen zen orai erizainak erizain e, Euskal Autonomia Erkidegoan erizainak prestatzen ari zirela Finlandiara joateko, ez? Eta albiste den zen, bueno, ze interesgarria, ez? Bo, Finlandia joateko aukera izanen dute hor oitura berriak ezagutuko dituzte, jende berria, zinteresgarria, zepolita. bueno, zinteresgarria, ze Bueno, ze naita joaten baldin bat da, baina, en fin, ez baduzu edarik ez, polita, ezta larria da, ez da hemen egoerak ezkarri baten aitzinen gaude. Gernika ipatuko dugu segidan, Gernikako bombardaketaren urte izan zelako pasaden astean, aperilaren hogeita zeiarekin batera. Bai, bueno, urtero bezala hori ere gogoan e, eh ardu benuen eta fin, horren e, oroitzapena bueno, ekarri genuen e, gaurko egunera. Eta hori guztien da, oraindik indik, e, bueno, zibileko zauriak neurri batean irekiek daudela, ez? Behin da berz, aipetza, aipatzen da, Gerra zibilari buruz mintzatzea, e, bueno, e, itxita zeuden zauriak iregitzea dela, eta nik uste dut, ez, hori indik, hauniz falta dela, hauniz ikertu behar dela, eta eta krimena honitz aitortu gabe daudela oraindik, ez? Eta beraz, bueno, ba, data guztiak e, zera memoria freskatzeko bali duten data guztiak e, importanteak dira eta interesgarriak dira. Eta Pablo Picassoren Gernika kuadroa C batekin ekarriko dute Euskal Herrira inoiz? Ze batekin eta U, ez? Edo Princesa Sofian jarrituko du. Ba, nik uste dut Princesa Sofian jarraituko duela. Ez garai batean izan zen estabeida handi bat eta e, eta gainera Princesa Sofiako edo arduradunez txoks txosten bat prestatu txosten bat edo hainbat txosten prestatu dituzten erakusteko ezinezkoa zela eh kuadroa ekartzea eta finetzela posible eta ematen du ez dauela borondate hundirik eh, ona ekartzeko, ez, baina euskalo, ez, gauza arraroagoak ikusi ditu. Gogoratzen duzu, guernika jarnikara, ez Bai. <laughs> lelo, lelo ura. E, gernikatik donostiara eginen dugu salto, otegik e, nola forum batean hartu zuelako parte, ez da? E, garak, antolatutako foroa, edo dena delako. Bai, foroa, bueno, hor galderak izan ziren, bat ziren kazetari batzu, gero e, eh, dainaren inaki sotok asieran eh, eskerrak eman zizkien kazetari batzuek, inaki gabilondori, e, eh, orai izen astu zaidan, baina katalan bat ere... Bideoaren bitartez, ez da? Bai, bitartez, eta, Eta hor pixka bat, oteik bere ikuspuntuak azaldu zituen, nola ikusten duen iragana, etorkizuna, zerrin behar den, eta bentu batean, kazetari batek... Eh, eh, surfarekin edo surfaren konparazia erabili zuen e, galdera bat egiteko, pues bueno, batzuek e, surfa egiten dute, bertze batzuek surfa ikusten dute barandatik, ondartzatik, eta hor bi ikuskera diferentea ditugu, eta bueno, bi ikuskera horiek helburu bakar baterako nola uztartu, ez, hor, hori izan zen galdera, eta hau degik, e, bueno, zuen surfari buruz, eta aldi berean, ba, politika buruz. Eta, eta gure surfa zen izan behar da, baina bardurarekin, pluraltasun guztia onartuz, bakoitzaren ikuspegiak onartuz, errespeto horretan denak surfea egitea jutea, zer da? Ba, bakoitzak bere honen ajartzea, herri honek askatasuna lortu dadin, eta herri honetan alternatiba sozial bat eraiki dadin. Eta nik uste dut hori nola egiten da? Ba, nik askotan aipatu izan dide errezeta bat, baina ez, ez, da, ez da nire errezeta, niretzat zentzu arruntaren errezeta da, eta da, jendearekin amable izan behar da, jendea entzun egin behar da, ez dakago beti guk arrazoia, e, gure olatuak eta bestenak ez dira bata bestea baino hobea, bakoitzak bakoitzean disfrutatu egiten dugu, eta gauza guztien gainetik irrifarra, umorea, pasioa, zen eta borrokan zoriontsu izan bergea. geha. Zetik badakagu... Surfa eta olatuak Eta surfaren barruan ere, windsurfa dago, ez da? Surfa. Eta horrein arte behintzat, otegik eh, aizearen kontra egin du surfa kartzelan zegoela behintzat. Bai, ba, baina horai, iduri du, ba, aizea alde nahi dutela, eta, bueno, eta surfa eta gozamena, ez? Disfrutatu egin behar dugu, egiten dugunarekin, gure gorrokarekin, humorez, eta herri barrea, eta... Eta bueno, eh, joan den aipatu beren Larrunen eh, Joseba Gabilondok artikulu luze idatzi zuela eta hor ere zuen gozamena, ez? Gozatu egin dugula gure nazioaz, gure izaeraz eta gure borrokaz, ez? Ta iduri du, bueno, bi horretatik eta aipatzen da, ez? UPNek bere diskursoa moderatu nahi duela, hemen nik ikusten dut moderazioa, ez? Gure olatua ez da bertzena baino hobia, gure olatua ez dugu beti arrazoi eta diskursoa benpin ikusten da berze final aldarte bat, ez dakit eh, nora guazen, nora aramanen gaituen unek, baina, bueno, nik uste dut, e, eh, arnaldu badakiela, eh, mintzatzen badakiela solasian, eta, eta bueno, hori importante dela, eta kaso, emaitza honak eh, ekarriko dituela. Santi Leone, librepensalariarekin, gozatzen, ari gara, gozatzen, ari garen ez, austeritateaz, mintzatuko gara segidan, e, gozatzeko gutxi ez da, austeritatearekin, hori eskatu baitu nork eta Felipe Seigarrenak, ezta? Bai, bai, eta bueno, honei deitzen zaio, zera, argudioa adominem, eda adominen argudioa ez, baina, klaro, Felipe Seigarrenak hori eskatzeak badu grazia ez, azken batean, ez da pisu txiki batean bizi, jauregi haundi batean baizik ez, eta... E, gastua hundia egiten duen e, uregi batean nahi zuzen ere, eta beraz, ez dakit. Gainera bitxia da... Badu jate bat, badu bat. Rolls Royce bat... Bai, bai, bueno, denetarik. Blu-ray bat, ez, e, eh, Pablo Iglesias eke mandako Game of Thrones ikusteko, beraz, denetarik. Ez. E, baina... Gaina bitxia da, ez pixka bat, e, ikusten da, edo, behin da berriz, arripikatzen da, edo lelo, edo modako lelo bihurtzen ari da, demokrazia garestia dela, ez, parlamentua garestia dira, politikaria garestiak dira, botazioak, hauteskundeak, garestiak dira, eta iduri du hor aurreztu behar dugula dirua. Ez dakit, igual bertze gauza batzuetan aurrezten alda ez, baina behin da berriz orai jomugan, batzuek jomugan jarri dute demokraziaren, demokrazia bera edo demokraziaren sistema, ez, demokraziak e, funtzionatzeko erabiltzen dituen tresnak, ez, ba, hori, hauteskundeak eta parlamentuak, senatuak, jo, ze garestiak diren, ez. Eta nire ustez hori arriskutsua da. Muy deficiente, muy deficiente, muy deficiente. Iru evaluación, genituen, Koun, ubin, noneta, navarro y Oslalan. Literatura irakasgayan, muy deficiente, muy deficiente, muy deficiente. Nor, nuen, literatura irakasle. Ignacio Aranguren jauna Beraz konten zaudez, eh? orai, eman zioten sariarekin Testu komentarioak ez dakizu egiten Literatura Espainiarra ez dizuete irakurtzen laguntzen ikastoletan Bueno, Gizon bueno. jatorra, eh? Bai, bai. Nere emazteak ere izan zuen irakasle eta eta hori zapen non Gizon jatorra eta gainera, bueno, e, kultura oinarritik e, landu duen gizona eta nik uste dut merezitakoa bianako printzia saria. Gainera, nabarro bilos ladan, hola antzerki talerrak edo martin bai, jarrizituen, ez? Ni pare bat aldiz zen, nabarro hor egiten dituzten antzerlanak ikusten eta... Ta, bueno, polita iduditu zait. Bueno, eh... Mila ikasle gutxi gora bera pasatu izan dira, hori eta urte hauetan bere eskuetatik, ezta? Uh -huh, Tartean, eta... zu. Bai, hala <laughs> da. E, Esan nahi dut, bere antzarki eta ere. Bai, bai, bai. Ta bueno, en eh... fin, ordu, iduridu, en fin, eh... polemikarik sortuko zuen figura dela edo persona dela, ze, o ja, principe edo bianako printziaren edo printzia sariaren inguruko polemika desente izan ditugu eta bai, io. ta izanen ditugu segurazki. Bueno, eta beintzat erregeak ez dira etorriko aurten, ezta? Hori, ongi. Beraz, austeritatea hor alde hortatik ongi. Herriberrin izanen da, Herriberriko gazteluan oso kerrespanago. Bai, hori zen zen ere atera nahi zuten, e, pixka bat e, kutsu hori kentzeko eta bueno, beraz orai herri berri dute. Ta, bueno, ongi. Ezin himnos txirriantes. <laughs> bueno, eh, en fin, diaren abarrako lerro buruak ikusteko auk dugu, eta hori ere polita da, eta teresgarra eta bazka emanen dugu ba, honetarako. Beste izen propio batekin jarrituko dugu aurrera, Juan Luis, Zebrian, eta Zebrianen izena eh, azken egun hauetan Panamako paperekin, Panama Papers ekin lotuta. Bai, eta horrek ondorioak ezen ditu, bueno, eh, el konfidenzial eko kerrezpan abila atera zuen zebrianen izena horre Panamako paperi lotua, eta horren ondorioz zebrianek antza eskatu zuen edo erabaki zuen edo exigitu zuen e, eh, Ignacio Escolar kazetaria serretik, serren egiten zuen saiotik kanporatzeaz. Hor, Ignacio Eskolarrek parte hartzen zuen tertulian gisa, edo, edo solaskide gisa, eta E, baina Zebrianek e, bueno, erakizuen edo agindu zuen kanporatzeko eta gainera debekatu omen du e, sextako edo talde horretako kazetaririk kontratatzea edo, edo hartzea edo onartzea e, prisako taldeko e, irratietan eta edabidetan. Ez. Eta, bueno, horrek, en er, fin, errakusten du pff, nola dagoen e, kazetaritza Espainian, ez? Zer, kauza bat da nola ze iritzi duzun eskolarri buruz, eta antza batzuek oso iritzi txarra dute, eta gainera erraten dute, gogoratu dute, gogoraik dute, eskolarrek ere Carlos Carniceroen toki hartu zuela serren, eta Carlos Carnicero ere horrela kanporatu izan zela, eta orduan e, zera eskolarrek ez ziola inolako elkartasunik adierazi. Baina hori alde batera utzita, egia da, zebrianek egin duena, zensura dela, ez? eta gaina kontu personal batengatik. Esta cañera bueno escolar que correr la diversidad está ahora y escolar ni en tu Tu caso Ignacio de tu salida de la cadena Ser no es la única porque según hemos podido saber también Prisa ha prohibido a sus periodistas participar en la sexta, en los, las tertulias, en los debates. Así es, así es. Han, están comunicando uno por uno a todos los afectados, a todos los periodistas que tienen presencia en, en la sexta o que colabora con el diario punto eso con el confidencial que a partir de ahora también es incompatible como lo mío. Y que no pueden participar en los medios. Me parece un tremendo error porque Juan Luis Cebrián está utilizando eh, el Grupo Prisa en una cuestión personal. Toda la información que hemos publicado sobre Cebrián afecta a Cebrián, no al Grupo Prisa. Afecta a Cebrián en sus negocios privados y en su vida privada y en sus asuntos personales. Nacho Escolar, eldiario.es, eh, Digital, Eco, burúa, está, Susana sí, María. María. Eta ez dakit kadena zerren dena ba, kasu egin ote dio? Ba, guztiek ez, Javier del Pino, que, Javier del Pino, que abibir, que son dos días edo saioa zuzen zentun. Azte Asteburuko magazin bikaina. Aha. Nik hori haitu dut, ez dut entzuten normalean, baina hainbat lagunek hori komentatu diate, ez dio zebrianik azurik egin, eta joan den egunean, e, hori, ba, taldeko edo bikazetari konbiatu zituen, ez lasestako edo bikazetari konbiatu zituen, eta ez dakit horrek, Ondurik ikarri duen oraindik eta edo ekarriko duen etorkizunean Euskal. Bueno, umore tarte batean parte hartzen duten kazetari zenbait dira, ez da? Kike peinado, Umai. la Sexta ni da zapeando saioan eta beste lagoetan, ez ezta. Bueno, ikusiko dugu zer gertatzen saion Javier Del Pino kazetariari. Eta kulturarekin amaiera gure dekaloguari beti bezala, eta zinemari erreparatuta askotan egiten duzun bezalaxe Zer gertatzen zaio Euskarazko zinemari? Ba, Euskarazko zinemaren zenbaiteko izlek salatu dute edo erran dute, Euskarazko zineman arriskoa dauela, Espainiako ministerioak e, laguntzak emateko araudi aldatu duelakoz eta horren ondorioz orai ETBek ematen duen laguntza laguntza publiko gisa kontuan hartuko dutela eta beraz eh, ministerioak ematen dion laguntzari kendiko diotela ETBek ematen duen kopuru hori. Eta beraz horren ondorioz, bueno, diru gutxiago jasoko dutela euskar euskarazko produkzioek, ez? Eta beraz horre, claro, normalean sos gut izaten dute euskaraz egiten duten eh, zuzendariek eta lantaldeek eta beraz gainera laguntza hori edo diru hori murrizten badiete, bueno, horre kolokain hartzen aldu euskarazko produkzioan produkzioa zinemanez. Eta hori salatu dute, ikusiko da, ikusi beharko dugu ze gertatzen da. Eta zinema sari zarela, zinemaldi baten berri ere, gure amargarren puntuan bai. daurko dekalogoan. Bai, heldu den astean hasiko da, heldu den aste honetan hasiko da, maiatzaren 6an hasiko da Fant jaialdia edo Fant Bilbon, eh, beldurrezko zinemaren, bueno, jaialdia eta, bueno, urtero bezala oso gauza interesgarriak ekarriko ditu. Eta bueno, auskalo igual animatuko nahi. Kulturaren gaiorra, jo dugu eta bat batean amaitzeko zo txirriaus. txerriaus. Bueno, e, ba. zu mutur batetik bestera. Ez bai, egiarren, hau ah, behar koratu duz, eh, gaurko dekaloa prestatu bitartean, hori aitu naiz, hori aitu dut, eh, zera, ordena gailuan, mu buo zergatik ez, eramanen dut. Beste batean ekarri behar duzu, tarzan izuputa madre okupando piso enalko bendaz. Ederki bat. Talde ederra. <laughs> Mila eskera uniz, gurekin izateagatik Santi Leone, liberpen salaria dekalogoa eginez, gaur beti bezala, astelenero bezala, da saioan, aio, eta hongi Aio.